azalduko dizuen, nahi baduzuen, pixka bat argudioa zertaz doan, nola kontrastalean duzuen argudioa. Eta gero, oharren bat edo hausnarketaren bat novela honen inguruan. Edo nola, sobera orain erraten den bezala, sobera spoiler egin gabe, ez? Aurkezpena da denerako, ordu, ez dakit, ez nuke nahi gehiago novela honik destripatzea sobera, ez? Da, ikusten duzuen bezala da luzea, bere argudioak baditu bere bueltak, orduan bere sorpresatxoak ere badira, orduan finean, mimatzen du, thriller politiko izan baino gehiago nik erranen nuke, mimatzen duela, ez? Imitatzen duela, pentsatzen dut existituko dela azpigerera hori, ez dakit, ez dut inoiz ere irakurritzen, baina erran dezagun, nolabait bukatzagatik, thriller politiko baten itxura hartzen duela. Novela beltzetik ere bere puntuak baditu, edo bere keinuak ez, novela beltza izan gabe. Ez naiz bere garaian irakurtzen duen Patricia Highsmith eta gaurko oso moda azale ez naiz. Orduan, kokatzen da hurbileko etorkizunean, horretan ere, gogoa pixka bat, etorkizuna lantzeko, zientzia fikzioa izan gabe ere, 2008 urtean ere kokatu gabe, baizketan, gure gizartea, aurreratuxiago ikusteko edo aztertzeko zeba dirudi, novelan beti batzuetan leporatzen da, are gehiago jorratzen baduzu gatazka politikoaren gaia, beti nonbait leporatzen zaie novelistei atzera begiratzen dutela, ez? Gatazka politikoa jorratzen duten liburu asko kokatzen dira 80etako hamarkadan. Logikoa da, urte haietan gatazka bere urte gogorrenetan zegoen, estatu terrorismoa, eta baita krisi ekonomikoa, baina, edo nola nik egin nahi nuena zen, hori da, ez da, gerran morguagatik, baina violentzia politikoaren beti kezkatu izan nau kontu bat, nik uste literaturan aztertzeko duina, ez? Horregatik komertziala izan gabe, ordu nahi nuena zen hori jorratzea, baina etorkizunari begira, hurbileko etorkizunari. Orduan argudioaren mamia da, gaude 2009 urtean, eta narratzailea Frantziako hiri batean bizitzen ari da, badirudi, erdi hausili, erdi zehazilaturik edo dagoela, nahiko bizimodu bakartia arama, goizetan egiten du lana estatu batean, gero atxalde batzuetan ematen du grezierako klaseak, ostatuko bezero batzuen, eta egun batean jasotzen du ohar anonimo bat, non sartzen dioten hitzordu bat, Cajorseko hirian, interesatzen altzaizkion dokumento batzuk jasotzeko. Hori da, pixka bat, novela desenkadenatzen duen zehar, ez? Orduan, hasieran erabakitzen du ez agertzea, noski baietz, ez, horretaz ekitea zer den. Baditu bere susmoak, orduan agertzen da, jasotzen du dokumentu sorta horiek, eta handik tiraka hasiko gara pixka bat novela eraikitzen. Berak egiten duen dokumentu horien irakurketaren bidez. Eta tarteka ere sartuko ditu bere hausnarketak, bere bizitzarenak, edo gertatu zen buruzkoak. Zer dira dokumentu horiek 2 urte lehenago, 2027an, EJASek, erakunde armatu berri batek,
baitu zuen politikari nafar bat, regionalista, eskuindarra, Leire Orkoz izenekoa. Leire Orkoz hori da familia oso tipikoa, Nafarroako eskuinean, familia oso boteretsu eta dirutsu eta politikan oso sartua dagoen azken belaunaldiko ordezkaria, ez? Eta nonbait ondare horren jasotzailea, azken jasotzailea. Orduan, pixkat denago hasi zen erakunde hori, bere arian, ez? Eta petardo batzuk jartzen zituzten, bomba txiki batzuk, agentzia enpleotan, eta gero 2007 ematen dute, urratxori aurrera ez, neska hori baitzen dute. Eta orduan dokumentuetan ditugu emakume horrek baiketaldian idatzi zituen kartak. Baitzailek ematen diote baimena hasieran gutun bat idazteko bere emazteari, Mireia Barros denari, eta gero segitzen dute dinamika horrekin ez. Baituak idazten ditu bere kartak eta erakundekoek bidaltzen dituzte postari ez. Karta horiek batzuk dira bidaliak, emazteari eta beste batzuk politikari, Madrileko gobernuko politikariei, behar ezagunak ditunak, eta baita Nafarroako alderdi regionalistaren politikari. Orduan, errandezagun pertsonaia hori bere burua eraikiz doa pixkanaka gutun horien bidez. Ikusiko dugu nola, bere aldartea hasieratik aldatuz doan, nola agertzen duen bere harremanaren mamia emaztearekin, noski tonua agitzez berdin baita, gutun batzuetan eta bertzietan. Emazteari bidaltzen dizkion kartetan ikusiko nonbait, errateagri bere harima biluzte du, edo haien iragana, haien esperantzak, eta bertzietan pentsatzen aldugu politikariei zer erraten dien, edo zer interesa daukan politikariak nonbait erakartzeko, bere kausaren alde erakartzeko. Bere kausa da bizitza, hitz batean. Orduan hori da, pixka bat, gero, badaude bertze dokumentu bilduma horretan, badira prentsa ebakinak, transkripzioaren bat, telefono kontrolatu bidezko konbertsazioen transkripzioak, badira batez ere politikarien arteko hizketaldiak irakurriko ditugu hor. Hor protagonista handi bat Carlos Orkoz, baituaren aita dena, eta hori ere izan zena hori benetako, Nafar politikari bat, eskuindarra, regionalista, liberala, eta gezero, ikusiko dugu saiatu nintzen pertsonaia bat, uste dut nahiko sinezgarria dela. Zer gehiago, orduan idatzi gala, narratzaile horrek, berezire poeta izandakoa dena, dokumentu horiek josia da, nonbait, tartekatzen ditu hori bere hausnarketa batzuk, bizipen batzuk, badu historiatxo bat nonbait sugerituta geratzen dena historian zehar, lurpean tarteka agertzen dena, baina hor geratzen da. Ikusiko dugu nola ez, berak daukan harremana historiotxo, Leire Orkozen baituaren historioarekin, berak ere badu, ikusiko da implikazioetxo bat, ez? Hori spoiler egin gabe, errandezada. Orduan hori litzateke, novelaren erdian badago ekskurso bat, non agertzen duen bere narratzaile
beak badu arrazoia pentsatzeko ohar hori bidalizion anonimo ark nahi zuena zela berak justu historia hori eraiki zezala. Helburu horrekin hori da bere susmoa, zergatik bidalidatea hori, badu susmoa nor den bidaltzailearena eta zertarako bidaliko zion. Nobela zehar ikusiko dugu. Hori litzateke gehien bat, gero ikusiko dugu paper handia dauka erabideek, daukate sareek, nonbait lehen erraten zena iritzi publikoa, nola eratzen den historian zehar, nola jartzen den alde batera edo bestera, zerk eraginda, gauzari guztiekin josten da. Nondik atera zen, galderaren bat baduzue, poeta izate horrek balio zain nola ez poesiari buruzko hausnarketa batzuk egiteko, hori da etxeko marka bat eta nik ezin idatzi nobela bat horretan sartu gabe ez. Poeta narratzailea da, poeta izan gabe, nobel bera sentitzen da eta puntu hori gustatu zitzaidan ez, porrot egindako idazle gisa horrek badu puntu parodiko bat, baina nik batzutan pentsatzen dut poetak garela gaurko literatura komertzialaren porrot egindako jendia ez. Baina, zentzu honean zen, ez dugu lokarri berezirik merkatuarekin, benefizioekin, eta nobelaren pertsonaia batzuk ere agertzen dira, batzutan poesia idazten edo poesia irakurtzen, baina hori da osagaietako bat. Badira poema baranga batzuk, ez narratzaileak eginak, ez poeta horrek eginak, lehenengo novelan ez bezala, batek errazidan, nire lehenengo novelan sartu ditun 10 poema sobran zeudela. Hori zela prescindible novela hartan. Eta, sartu duen ari hori ironikoki egiarran poeta da, baina bere poemak ez ditu sartzen. Agertzen da, izardiren bultzileiotik, poema formatua, zernudaren bertze bat, gero agertzen dira Pitzigeren bi abesti, haietako bat, izugarri honin nire iruditu zitzaidan ez, adosten dela novela honetako mamiarekin, orduan sartu duen, eta bertzen da. Eta gero, Neruda bertzen da, lerro pare batean, hori ere nahi ze gaur egun dago, demonizatuta, horrek emanen duke asko solasteko, baina, lerro pare bat. Eta gero Dioniso Ritruejo baten lerro pare bat. Poesiaren kontu hori. Hemen, novela hau nondik sortzen da, nik idatzi nahi nuen bigarren novela bat, hasi nintzen emanuen ideia bat, ohar batzuk hartzen, argudioari buruzkoa, pertsonaiei buruzkoa, baina, ez nengoen oso konbentzitua. Erranen duke, ohar gehiegi hartu nitula, gero azteko. Nien naiz ohar asko hartzekoa. Eta gero batean gogoratu zitzaidan irudi hau zela Aldo Moro politikari italiarraren argazkia. Ez hori nonbait idazten dugunok beti gure barruko artxiboa erabiltzen dugu. Orduan daramazkigun esaldiak edo bizipenak edo irudiak edo batzutan ez dakit zergatik azalerazten dira, ez? Orduan etorri zitzaidan argazkigura, nola baitu zuten Brigate Rosek, eta egon duzen beak idatzi zituen gutunak, bai emazteri, bai politikari, hortik hartu nituen pixka bat ideia orokor hori. Eta gero agertu zen behin kotxe batean, kapo irekia eta bere gorpua barreria, ez?
Eta horrek, bueno, zer pentsatua hori gertatu zen duela 40 urte, gazte nintzen, baina nobait, telebistan, zurita beltzeko telebistanetako batean ikusitako irudiura betiko gertu zitzaidan buruan. Naiz eta, bueno, garai hartan ere gure eguneroko realitatea ez den oso erraza izan ez, egunero ikusten genitun halako gauzak, baina kasu horrek bazun zer pentsatua ematen zuen botereari buruz, estatu arrazoiari buruz, alderdi politikoen jarreren buruz, zer behar zen itun bat egitearen aldekoa, itun historiko deitu ziona. Erromako demokrazia kristauaren artean eta Partido Komunistaren artean. Partido Komunistak izugarrizko indarra zeukan eta behar zen nonbait ideia baten aita ez bion artean itun bat egiteko, nonbait oreka bat edo sendotasun bat eman nahian Italiako politikari eta konbentzitu zituen gainerakoak, ez? Eta justu itun hori filmatzekoa zen egunean baitu zuten Pirateros. Orduan baziren eta guainik, hipotesi asko daude horren inguruan. Zeo zer irakurtzen zaretu nintzen, baina dena italieraz dago, liburu pare bat erosi nuen ze bainuen kuriosidade hori ez, baina italieraz, ez dakit italieraz, bertzaletik nahikoa nuen ideia horrekin ez, eta hortik abiatu nintzen. Zer pentsatua erran bezala. Hemen agertzen den boterea, baituaren alde edo kontra egiten duena, hori nobelan ikusten da, hemen agertzen den boterea, nik ikusten dudan bezala, ez da gobernu baten boterea, Madrileko jende gaiztoaren boterea, ez? Baizik eta, eta hemen agertzen den botereak dira, hori izan daiteke bat, izugarria noski, baina, pero gero izaten aldira komunitate autonomoen botereak, alderdi politikoen botereak, jendearen botereak, erabide bakotsaren botereak, gizaki batzuen boterea, eta lehen komentatu duguna ez botereari buruz, baldin banaiz, literatur kritikoa egunkari batean, badut nire boteretsua, eta erabiliko dut. Gero gaiztoa izan da, Trump edo Madrileko ez dakit. Baina, nahi gaiztoa izan bera, baizik eta nik badut bere nire boteretsua eta erabiltzen dut. Hola da, giza boterea eta giza kondizioan ikuste horrela dela. Orduan hemen agertzen dena da telefono bidezko elkarrizketa horietan, boteen arteko lehia. Batzuek segitzen dute, dezagun bai, estatu arrazoia, baina estatu arrazoia berriz errandezaren ez da gobernu baten izaten da alderdi politiko batearen bakotxak, politikari bakotxak naiz eta boterean ez egon, noski endatzen du bere alderdiaren ideia, alderdiaren doktrina edo argumentarioa edo dena delakoa. Ez, bertze baten bat, egonen da errandezagun, bihotzaren legearen alde, baina gutxi izanen dira, eta horiek ere men eginen diote haien taldeari, beren taldearen arrazoiari. Orduan, lehia horretan ere doa liburuaren zati handi bat, ez? Zentzu horretan, botereari buruzko ere horretan, barkatu aipamena, baina, inspiratu nintzen bizkat, Shakespeare bere obra handiz, gaur irakurri ditezke novela beltzak,
balira bezala, hori baino gero, thriller politikoak dira, ez? Berak lantzen ditu giza pasioak, eta giza pasio horretan noski izatzen dira maitasuna gorrotoa, eta bat botere gozia. Orduan hemen ikusten dugu lehia, botere eta boteretsuen arteko lehia. Hasieran, pentsatu nuen ere Leire hori kokatzeko, eta bere aita eta familia hura kokatzeko nonbait, ona zela familia horren historioa kontatzea. Orduan, horretan, kasu honetan, saiatu nintzen imitatzen nobelon nahiek non kontatzen ziren saga eta gauza horiek. Pixka bat, tonu parodiko batean, zer kontatzen dira familia horren krudelkeria batzuk eta bertze puntu batzuk harrigarriak ez. Nafarroako regionalistak ezagutzen ditun edonorek aurkituko baititu gauza mitz barregarriak eta erridikuloak direnak. Orduan, puntu ridikulo aurkitzen eta islatzen saiatu nintzen. Hasiko da, badago Santiago Costa Leireren atautxi eta Carlosen aita, hasi zena bere ibilbidea 36ko gerran, karlisten buru gisa, eta horrek ere ematen du tartean berriz pixka bat kontu horretan sartzeko. Eta gero, behin familia horren historia bukatu eta gero, sartzen gara gehiago materia eta sartzen gara gehiago dokumentu haiek eta dokumentu haien komentarioak irakurtzen. Nahi bat duzu adibidez igual aireportuko musika zer den. Rambiar dut oso konten nagoela azal honekin. Hau zen neukan ideia. Nonbait niri iradokitzen didana da zerbait aluzinagarria ez. Gure errealitatea berez ez dakit. Opiok eragindako realitate bat balitz bezala edo horrelako zerbait ez. Ematen dio puntu bat poetiko gaineraz tituluak berak badu nik aurkitzen diot kutsu politiko bat. Nobelan agertzen dira aireportu banaka batzuk, da estenatokietako bat, bizikli maite dudana eta nik uste dudana gure gaurko gizartearen metafora ere izan daitezkeena, ez? Aireportu bat da ez leku bat, niri izugarri gustatzen zait, sortatzen banaiz aireportu batean, ez egitea batean, jendea ikusten, zer egiten duten, nola mugitzen diren, orduan agertzen da erran bezala ez leku bat, gure garaiaren metafora bat. Eta gero musika hori da azpigenero bat, hemen aipatzen da disko zehatz bat, Brian Eno musikariarena, artista izugarri interesgarri bat, musikaria, eta artista visuala ere bada. Nonbait da genero horren aita erran dezagun. Eta zuzen gustatzen zaidan aireportuko musika da berak egin zuena. Izan zen ere aitzindaria horretan. Eta musika horrekin gertatzen zaidan gauza da oso kuriosoa zen batzutan. Zuek denok bezala, ni oso musikazale naiz. Eta askotan irakurtzeko idazteko jartzen dut musika. Baina ezin dut bi gauzak batera eraman, ez? Naiz eta hitzik ez izan, edo naiz eta musika lasaia, barrokoa, edo errazimendukoa izan, ezin dut. Zeren, musikak beti, naiz eta lasaiena izan, beti ekartzen du bere ritmoa, bere irudiak, bere aldarte berezi bat. Orduan, ezin bateratu hori idaztearekin.
ezin dut erdibitu burmuina, igual gizonezkoan ezelakoz, edo, baina ezin. Orduan, eta baina musika horrekin ez zait hori gertatzen. Osea, hori da pixka bat nire lana egiteko musika, ez? Lehenengo novela ere beti musika hori aditzen. Orduan, ja, habito nubait bihurtu zen, eta ja, idazteko jartzen du musika hori. Orduan, idatzia da, entzuten duen musika da. Orduan, agertzen da pixka leitmotiv gisa, hori leitmotiv poetiko gisa tarteka, bat bi pertsona solasten ari dira, edo bat pentsatzen ari, eta bat batean haitzen dute alako rumor bat, ez burrun bat txiki bat. Eta litzateke nonbait niretzat da metafora bat, hori da irakurleak erabakiko du, baina niretzat izateke bizi denboraren errekaren metafora bat, ez? Nola? Abeslari batek, oso zagunak erratzen bizitzea dela, bizitza joaten dela, bizitza dela joaten dena, igarotzen dena, bertze gauza zehatz batzuetan zaude bitartean, zure zebeginetan zaude, eta bitartean bizitza eraten da, erreka bat balitz bezala. Orduan hori da, neukan ideia bat, hitzak desagertzen direnean, hemen badaude hizkuntz politikoa agertzen da, garai bateko hemen agertzen da, garai bateko hizkuntz politikoaren itzulera. Egaz horren komunikatuetan ikusiko dugu, niretzateko hizkuntz politikoa horreniko gogoenkarria da, ez? Eta orduan, gatazka horren itzulera da, lehen hizkuntz baten itzulera. Eta orduan, nolait, aireportuko musika, hitzak desagertzen direnean, geratzen dena, ez? Ez dakit, zure denbora adituz paratzen zarenean, haitzen duzu. Hitzik gabeko musika bat, ez dakizuna datorren, bizi denboraren zarata, horrelako zerbait, metafora bat ditzateke. Hiltu hitzitzaidan gaineaz, polita zen, aireportuko musika. Gu desagertzarekin eta gure diskursoak desagertzarekin eta gure liburuak desagertzarekin geratuko dena hori da, aireportuko musika. Ez leku batean izenik gabeko musika bat doana erreka suabe bat bezala. Horako, zer